Moskuko plazan, esan zen, Urdanibia plazan, Moskuko festetan, 85ean egin genuen lehenengo kontzertua, hor zegoela jarrita gainera eskenatokia, aduntza begira, justo Peña galera begira, eta hor soporita da, justo aurten egon gora izanako, 2025ean 40 urte beran dago hemen egon gora izanako. Justo kamiseta honekin, horregatik gaur jantzi du kamiseta hau, honekin hasi nintzelako, nolabiteko giraren aurre beroketa. Orduan orain, negoziatu genuenean udaletxearekin, men egitearena eta hori, Moskuko jaietan, ez zauko imaginatu ez, giraren barruan, hemen Irunen baita ere eta plazan jotzea, segurako oparia baita ere ez, eta orduan plantatu nuen baita ere egitea, konbidatzea Inigoren distipuloak, dela justu hemen Peña kalean, murala egin zenean Inigoren urtebetetzean, jo zuten zenbait kantu, eta bai, ez baire gabe, Inigo arazorik gabe, eta hor moraiek hasiko dira gauko 9etan, eta eroia gauko 10etan aterako gara gu, eta hola zipizkatatera da, ez, udaletxeak deitu digulako, eta niri nola zer esan, ez, sekulako ideia hona irutu zedan, eta onartu dutela Moskuko jaian izatea, beraz, perfektu. Bira hori joa oso ondo, beti tensioak parazen ditut, orain bai zentsura politika hitz egin behar dudalako, baina gira honetan ere bai, boxekoak, toki batean, bestean saiatzen, bertan bera guztien ere kontzertuak, toki askotan ezin izan du jo, oraintxe bertan nahi Pirineo zurren toki zoragarria dela, eta nik iztongo neukala hor jotzeko, eta aspaldin esaten zidatela, egiteko hor kontzertu bat, Hueskako diputazioak esan du, Freiburg ez da pentsatu ere. Mexiko DF, multiforo Alicia, indar armatuak hor. Hori bai, izan zela latza. Hau guztia kontatu duan guztia, baina latzagoa izan zen, posible zelako gertatu, hor sekulako tragedia, ez? Baina bai, hor oso ondo zukaten pentsatuta, operatibo hori egitea non eta nor zegoenean hor. Bai, imaginazazu, anoetan, sensazio baitari urrengo unekoa esango izut, zen egin dugu Everesta. Egin dugu Everesta. Gailurra hor egin dugu, zaila izan da, baina lortu dugu, ez?